Eta zer aukitzen zen duen, libiru bakarra? Bai, danok aukitzen genduen lehiduteko, bueno, enziklopediak aukitzen genduna, Bai. bakotxa berana. Baina gero bertan leturi itxeko alborada zizena dekone libro bat aukitzen genduen, danok lehiduteko. Eta zeren ganean izeten zen, liburu hori? Bueno, Horren lekturak zeren ganekoak izeten ziren? ba, nik ez dakit poesizek eta behitzen gendu zen da, bai. Buruz ikisi behar izeten zen orduan, ez da? Bai, bai. Dana buruz ikisi. Bai, bai, da, kantuz, sobre todo, abestuz, itxen gendun dana. Bai, hola, musikeagaz, Espainiako probintziek edo errekak edo mendiek eta holangoak, ez da? Dana abestizegaz. Eta akordaten zara? Horretaringo erretolikaran bategaz akordaten zara? Bai, ez zera, lehenengo bizkaizena isi, baina eskandunik ez iguk bizkaikorik. Zerrik dauen ez da zebe. En cambio, Europan da, asko begeiau. Hamenik ez igen duen, el río Nervión nace en el monte Tartanga, cerca de la peña de Orduña. Pasa por Amurrio, haciendo zenbat kilometro, pasando por Amurrio, Llodio, Arrankurriaga, Miravalles, Arrigorriaga, ez da zuzen zamadotez baina, hasta Basauri, donde es navegable. Bai, bai. Osa, que horrek danako lan buruz, ez da? Bai, dana. Musikeagaz. Bai. Multiplikateko tablak eta holan bere bai, ez da? Bai, multiplicar be bai. Da, gimnasia etxeko kantu be bai. Gimnasia itzen zen duen? Bai, gimnasia itzen genduen. Eta zenbat, astean baten aukiten zen duen gimnasia edo zenbatero itzen zen duen? Dana izeten zen baten, ze bordaben izeten genduen, dibuju be bai, multiplikarko zera be bai, tabli be bai, danak astin barruen, dana